Zortzigarren Getxo Sasoi-Sasoiaren kirol sariak aurkeztera gatozkizue gaurkoan. Iazko Getxo Sasoi-Sasoian sari banaketan esaten genuen une oso berezia batean heltzen zirela, gure herria Europako kirol hiri gisa hautatu zutelako hain zuzen ere. Aurten berriz esan nahi dugu egoera hau oso pozgarria izan dela guztionzat. Getxo izan baita 2014ko Europako kirolaren hiri honena. Testu inguru honetan, ospakizun hau irabazleen aitorpena baino haratago doa, zalantzarik gabe irabazleek merezi dute, baina getxostar guztiei omenaldi bat bihurtzen da, gure kirolari guztiei, amateurrak, federatuak edo profesionalak direnei. Kirola hezkuntza sustateko tresna handi bat da, baita osasuna, integrazioa eta errespetua sustatzeko, eta gaur saria jasoko duten kirolariak parte hartzen duten disiplina edo modalitatetik aparte, honen adibiderik onena dira. Beste 4 kirolari dira 2014ko kirolari onenaren saria jasotzeko hautagaiak, hauek dira, Olatz Etxebarria Bilbao judoka, Ane Ibarrondo Garzia igerilaria, Jon Zabala Arrieta errukbilaria eta Urtzi Iglesias Mota hain zuzen ere.